Gauzetan pozik guaz ikastolara, gauzan hitz ikastera. Gauzetan pozik guaz ikastolara. Asko aldatu da gizartea, asko aldatu da geu. Natzen langileek noski aldatu beharko zuen beste guztia bezala. Goizetan pozik guaz ikastolara, euskera ikastera. Saio baten ekarri zizkigun bi irakasle, Begoña Ogando eta Jon Errazkin. Hori izan zen eretzat langile entzun nuen lehenengo aldia. Eta segitun pentsatu nun nik eskola horretan lan egin nahi dut. Irakaskuntzaz ez genekin gehiegi. Kursillo bat edo beste egin gendun, baina horra junginen pozik gaina. Uste genuen gutxiendik Euskadi askatzea egin dozela. Gure ume zea hortan. Gauzan hitz ikastera. Ni izan naiz apasionatu bat gure eskolakin. Atera nintzen langiletik aspertu gabe eta pentsatzen eskola horrek oraindik asko eman bihurtzula. Bere nioeri, eskerrak egin duten laneri. Zan garai bat dena egiteko zegoena, dena asmatzeko zegoela, dena berritzeko zegoena, ez? Eta tartean eskola zegoen. Naizen parte importantena langileek eman dit, edo langilei esker naiz. Inkluso bizitzeko filosofia ere uste dut langileen baitan ikasi dutela. Sinesten genuen garrantzitsua zela eskola herri baten aldaketan. Justuagoa, solidarioagoa, euskaldunagoa. Langile ez da lehengoa, eta eskerrak ez da lehengoa. Denborak eta garaiak ez dira lehengoak ez, bai metodologia aldetik, gurasoen parte hartze aldetik. Hainbat eta hainbat gauza gelditzen dira. Eskerrak aldatu dela, zatik evoluzionatzen nahi da, eta ordun ginean garai hartako eskola, eta orain izango da garai hontako eskola. Bertan daudenak egingo dute eskola ilusioa dagoen bitartean.